Oso ongi, esan oso gustora etorri gira, pozik elkartzea eta omenalditxo hori eskertzen dugu ere izugarrian hori da. Liga denboran oso konstante eta emaitzak azkenan liga eraman dugu eta ongi bukatzeko hori kontxa, orduan ezin hobe, bai. Baina irrazala izan da, ikusi berezia dizu, detaile oso polita da. Eta ikusten da, solako toki batea etorri eta jendeak zu ikustea eta txalo batekin hartzea eskertzen da eta pozgarria. Urte hasieran ez genuen pentsatuko horrelako demoraldi bat ingo ginunikan. Dana esatizu dudala guztia urte hasieratik oso ondo junda, entrenamendu guztiak onak ateratzen eta gero udara iritsi ganen eta kompetizioan dena ondo atera zaigu eta egia esan oso gustura.